Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri enpresarean webgune honetara. David Martínez naiz, Bai Euskari Elkarteko teknikaria, dakizuen bezala enpresarean Bai Euskari Elkarteak kudeatzen duen proiektua da, eta gaurkoan Baionan gaude. Euskal Monetan Elkarteko egoitzan gaude. Xebas Kristi izango dugu, Xebas da Euskal Monetan lehendakaria, eta azalduko digu zer da Euskal Moneta, zer da euskoa. Zertarako erabiltzen da, zer nolako abantailak dituen ekonomian eta enpresentzat. Nahiko saio interesgarria izango dela, eta dakizuen bezala, saioak beti bezala 5 minutuko iraupena izango du. Bukatzen denean, galderak egiteko eta aukera izango duzue, eta beti bezala animatzen zaituztet galderak egiten eta Xebasekin interaktuatzen. Beraz, Xebas, aurrera. Egunon deneri, mila esker Bai Eskorari eta Davideri aukera hori emaiteagatik, guretzat polita da hemen izaitea eta zuekin partekatzea egiten duguna. Orduan, Euskal Monetako lehendakarian izan, Euskal Moneta da euskoa, Ipar Euskal Herriko tokiko moneta eramaiten duen elkartea. Euskoa 2013an sortu zen, orduan Ipar Euskal Herriko tokiko moneta, zer egan nahi du? Hori da euroaren ondoan, Ipar Euskal Herrian erabiltzen dugun moneta bat. Hasi ginelarik bileteak ziren soilik, eusko 1, 2, 5, 10 eta 20ko bileteak, 2013an. Geroztik 2017an, duela 2 urte pasa, eusko numerikoa deitzen duguna sortu ginuen, hori da moneta digitala. Euskoan kide den pertsona edo enpresa bakotxak kontu bat idekitzen aldu elkarteak kudeatzen duen sistema batean, web online egan ezagun, linean den kontu bat, eta kontu hori loturik badago ordainketa txartel bat erabiltzen aldena komertsuetan, euskoan diren komertsuetan. Orduan, gaur egun euskoak bi forma hori hartzen ditu erabiltzeko momentuan, edo bileteak, beti baditugu bileteak, edo kontua eta txartela. Euskoa zertarako sortu zen, sortzaileetan bi jende mota baziren, egan dezagun, edo bi ikuspuntutik heldu ziren jendeak, militanteak, alde batetik ekologistak eta bestalde euskaltzaleak. Euskoa sortu da, nahiz eta ekonomia arloan ari zen, sortu da zinez transizio ekologista edo transizio ikuspuntu batetik eta eskoararen aldeko lan egiteko ikuspuntutik. Tresna bat da, azkenean, lurraldean gure praktikak aldatzeko eta hobetzeko, ekonomia azkartzeko, biztan dena, moneta bat izanez, zirkulazioan da soilik Ipar Euskal Herrian, orduan mekanikoki ekonomia zirkularioa edo tokiko ekonomiak bultzatzen ditu, behartzen ditu kideak eta enpresak euskoa erabiltzen dutelarik Ipar Euskal Herriko enpresa eta elkarteekin lan egiterat. Orduan nik komertxant bati euskoetan egiten barin badiot ordainketa, gero komertxantorak euskoak erabili beharko ditu lujaldean berean. Hori da funtsezko mekanika egan ezagun tokiko moneta guzietan. Horrek du egiten ekonomia bertokiratzeko tresna direla. Baina, azaldu dutan bezala, euskoa sortu zen ere beste bi xede horiekin, praktikak hobetzea ekologia aldetik edo ingurumen aldetik, eta euskoararen presentzia azkartzea komertxoetan. Orduan, euskoan sartzen diren enpresa eta elkarte guziaie, gale egiten zaie, engaiatzea, konpromisoak hartzea, bi arlo horietan haien praktikak aldatzeko eta hobetzeko. Alde batetik, ekonomia eta ekologiaren aldetik, gale egiten zaie, posible barin bada haien aktivitatean tokiko hiru produktu edo ekoizpenekin lan egitea, edo sarean diren hiru enpresekin lan egitea, eta euskoararen aldetik gale egiten zaie edo euskora ikasten hastea enpresan den pertsona bat, jendearekin harremana duen pertsona bat, edo seinaretika, komertzioan frantsesez agertzen den guzia, seinaretika hori erebiduna egitea. Eta hortarako, guk laguntza emaiten diegu, eskorraren erakunde publikoaren partaidetzarekin lan hori eramaiteko. Orduan, euskoa hori da, tresna bat
helburu hainitzekin, tokiko ekonomia azkartu, lurraldean kokatu ekonomia hagemanak, albezain bat, baina ere, hori eginez ingurumenarentzat hobekuntza da, zenta garraio gutiago baliatzen da, adibidez, eta euskararen presentzia azkartu. Orduan, 2013an sortu zen euskoa, erran bezala, laster bilakatu zen Estatu Frantseseko tokiko moneta garatuena, eta geroztik joan den urte undarrean, 2018ko urrian edo azaroan bilakatu zen Europako tokiko moneta garatuena, 1.100.000 eusko dira zirkulazioan gaur egun, horietan 800.000 gutxi gora bera, kasik 800.000 numerikoan edo digitalan, kontuetan, eta undarra bieteetan. Orduan, proiektuak abiatze polita auken zuen, jende hainitz kidetu zen, enpresa eta elkarte hainitz sartu ziren ere proiektuan, sinesten baizuten tresna hori interesgarri dela lurraldearen zara, eta geroztik segitzen dugu lanean proiektuak garatzeko eta sarea zabaltzeko. Orduan, aipatzeko pixka bat zergatik erabili euskoa, zergatik ez dut egiten euroarekin, euskoarekin egiten dut. Nik adibidez, ene erosketak egiten alditut tokiko komertzioetan euskoak gabe, biztan dena. Baina euskoa erabiliz, komertxanta edo enpresa sartzen dut ere zirkuito batean eta bultzatzen dut berak ere erabiltzea berriz euskoa tokiko enpresekin eta elkarteekin. Da zinez, sare antolaketa bat eta sare efektu bat, eta maite dut ere aipatzea domino efektu bat bezala, pixka bat. Nik pasatzen ditut euskoak komertxantari edo enpresari, berak erabiliko ditu eta den artean joanen gira alako zirkuitu bat sortzen eta lurraldean kokatzen gerotak gehiago gure erosketak eta aktibitatea. Enpresa batentzat edo komertxanta batentzat, biztan dena, interesgarri da euskoan sartzea, zenta sare hortan sartzen da. Sare hortan diren jende guziak, bai partikularak eta bai enpresalariak, sekatzen dute, gogoa dute euskoa erabiltzeko, sekatzen dituzte aterabideak egin ukan dituzten euskoak erabiltzeko, eta biztan dena, begiratuko dute zoin diren euskoan diren profesional guziak, guk beti gortzen dugu informazioa, hilabete guztiz badira profesional berriak sartzen direnak euskoan, eta sarean diren bai profesionalek, bai partikularek sekatzen dute nun erabili euskoa, eta lehentasuna emaiten dute hautatzeko mementoan euskoan den profesional bati. Orduan, bada lehen interes bat dena sare interes hori, profesional batentzat, eta bestalde, proiektuak berez lurraldearentzat ona da, lurraldea hobetzeko tresna bat da, beste hainitzen artean. Orduan, tokiko ekonomia azkartzen delarik, edo ingurumenaren alde lan egiten, edo eskuarraren alde lan egiten, ondorio hon hainitzek hartzen aldira lurraldearentzat, eta jendeak motivazio horiek guztiak ukeiten alditu euskoan sartzerakoan, edo euskoan sartzerako. Konkretuki gertatzen dena, da bakotxa heldu dela bere motivazio kopioarekin, bat eskuarraren alde lan egin nahi baitu, edo beste bat interesatzen baitzaio tresna bat herrikipietan edo hiri zentroetan komertzioa azkartzeko, adibidez, edo beste bat ingurumenari areta baitu, baina euskoa erabiltzean denek eragiten dugu arlo desberdin horietan. Orduan, hori du edera ere tresnak, jendea biltzen duela, interes edo zalantza desberdinak dituen jendeak, eta denak elkartzen ditu proiektu amankomun batean, eta denentzat eragiten dugu. Gaur egun 660 enpresa dira kide euskoan, euskoa onartzen dute ordainduak izaiteko, eta 220 elkarte. Eta bestalde, 3.200 partikular kide dira, eta horien artean 1.500 dira kontu bat ideki dutenak, eta hori ari da garatzen. Jonden abenduak eroztik ikusten dugu kontu idekitze erritmoa azkartu dela, eta egun guziz orai baditugu kontu idekitzeak. Ari gira beti lanean sarea zabaltzeko, baina
Gaur egun jadanik badira aktivitate hainitz euskoan atxemaiten aldirenak, bai partikularentzat, eguneroko bizian egin nahi du jatetxe, ostatu, janaria erosteko dendak, farmazia, mediku, badira ere zerbitzuak profesionalentzat hainitz, imprimatzaileak, komunikazio agentziak, informatika edo bulegoko tresnak edo materiala saltzen dutenak, telefonak, garraioak ere, garraio enpresak, ez dakit, garbiketa enpresak, badugu zinez sare bat gero eta zabalago dena, eta lan egiten dugu sailka aktibitate hori garatzeko. Adibidez, lan berezi bat eraman ginuen euskoan diren laborarientzat atxeman dezaten euskoan erabiltzeko manera bat, eta sakarazi genituen laborarientzat materiala saltzen duten enpresak, edo kabalen zeintzeko maresalak, edo abaltailariak, eta horrela funtzionatzen dugu sailka, ikusiz ze falta den, eta enpresa berrien gana joiten gira. Gaur egun ikusten dugu numerikoarekin zinez beste maila batetarat pasatu girela, enpresak erresago sartzen direla sarean, zenta egia da bi eta soilik zelarik behar zela motivazio gehiago euskoa erabiltzeko, zailago da faktura handiak pagatzea ogoi euskoko bileteekin, baina gaur egun biziki erresa da kontu bat irekitzea, partikular batentzat egiten alda gure gana etorriz ekitaldi desberdinetan presente girelarik, edo sinpleki gure webgunean sartuz, eskoalmoneta.org, eta hor baduzue kontu bat ideki lotura bat, eta bizpairu minututan egiten alda. Dokumentazioa bete, nortasuna giri eta kontua idekitzen duzue, eta enpresentzat ere gurekin harremantu, eta gero hitzordu baten bidez gure langile batekin, betean behin, aztertzen ditugu txosten horiek, eta profesionalak sarrarazten proiektuan, eta gero gure komunikazio tresna guziak eguneratzen ditugu, sartu diren enpresa eta elkarte berriak informazio hori zabaltzeko jendeari. Orduan, hori, bada, oraindik hainitz egiteko, baina zinez gaur egun euskoak badu garapen polita ipar eskoaregian, errandutan bezala tokiko lehen moneta da Europan gaur egun, eta gero eta gehiago zabaltzen da, herriko etxeekin, udarekin lan egiten dugu ere, zerbitzu publikoak euskotan ordainduak izaiteko, adibidez Baionan igirilikoa edo mediateka, Endaian aixialdi gunea umeentzat edo eskolako kantina, beste toki batzuetan ere zabaltzen ari dira. Eta gaur egun gure lana da, egan ezagun, Ipar Eskoaregiko sektore guzietarat zabaltzea euskoaren erabilpena eta bilakaraztea eguneroko moneta bat, normalean erabiltzen dena lehentasunez, lujaldean, lehentasunez aldi guzietan. Nire giberean ikusten duzue Euskoz hobe gure afitxa berria, orai abiatzen dugu kanpaina berri bat, erraiteko Euskoraren alde lan egitea bikain, baina Euskoz hobe, ingurumenaren alde bikain Euskoz hobe, laborantza errikoiaren alde lan egitea bikain ere Euskoz hobe, egiten ditugun jarduera guzietan, alderarik Euskoa erabiltzen bari badugu, tresnaren eragin lugaldean azkartzen dugu, eta azkenean onurak handitzen ditugu lugaldearentzat eta hemengo biztanle guzientzat. Orduan, begiratzen dut Davidekin, jakiteko nola giren tenorearen aldetik, uste dut... Bai, guazen itxoitea galderak eo dauden, bestelanik galdera bat itxeko, aprobetsatuko dut, ez dakite norbaitek galderaren bat egin nahi duen, baina, nik urrengo galdera,
gaur egun ipar Euskal Herrian zaudete, ezta? Bai, Pentsatu duzu baita ere Euskal Herri osoa edatzea, edo ez, ze zaitasunak dituzuen, zen nolako mugak, pixkat? bai, banakien galdera hori etorriko zen. Bueno, pixkat, baino, egualdeko baita ere, pixkat, hontan pentsatzen ari gara, ez dakit, proiektu hau oso interesgarria da, eta bueno. Bai, Euskoa sortu zenean, Euskoa abiatu zen 2013an, baina 2012an idatzi zen Euskoaren araudia zoin den. Eta araudian, jadanik planteatzen da, agian noizbait ego eskoalegirat zabaltzea Euskoa. Idatzia da, ipar eskoalegia dela Euskoaren eremua, baina planteatzen da, jadanik agian noizbait zabaltzea ego eskoalegirat. Egia egan, gure ustez, tokiko moneta bat garatu behar bali bada ego eskoalegian, gure sedeari taike, hori izaitea Euskoa, eta Euskoa erabiltzea eskoalegi osoan. Gaur egun ikusten dugu ez gira prest horako lan bati lotzeko, proiektua egonkortu behar dugu lehenik ipar eskoalegian, elkartea ere, egitura bera, egonkortu, lan postuak segurtatu epeluzean eta aktivitatea segurtatu. Gure ustez, iruz palau urtez zinez hortan lan egin behar dugu horreidik. Eta gero, hasiak gira pixka bat gogoetatzen, baina da zinez soilik gogoeta bat momentu gotz. Alde batetik, printzipioz, Euskoa da peti gora egin den proiektu bat. Ez da instituzioetatik sortu den proiektu bat, eta hola gainetik behiti ezagri, militantek dute sortu. Eta beraz, zabaltzen bari bada eskoalegian, ego eskoalegian, izan beharko da ere peti gora. Tokian tokika, tokiko eragileekin, jendearekin eta elkarte edo egiturekin. Hori lehen baldintza bat, bigarren baldintza da errandutan bezala guk egonkortzea proiektua eta egitura. Eta gero, imaginatzen dugu, agian, pixkat guneka zabaltzea, zenta ego eskoalegia handia da, konparatuz ipar eskoalegiarekin, baina behar ba urbilez zabalduz, izaiten alitaike manera bat Euskoa zabaltzeko ego eskoalegirat. Biletearentzat ez dago zailtasun handirik, juridikoki edo, aldiz numerikoarentzat hor bai lan egin beharko da, zinez baldintzak zorrotzagoak dira edo zeilago da egitura bat izaitea mugaren bi aldetik horako kontuak kudeatzeko, beran posible da. Bai. Eta bukatzeko ja pixkat denboraz zagabiltza, hor ja nire pertsonala da. Moneta sortu duzue, erabiltzen da, baina fisikoki nun gordentzen da, nun daukazue, ez dakit panketxe bat daukazue babes bezala, nola erabiltzen duzue, ze soporten, ze, euroa, estatu bakoitzeko banku zentralean dago, esan dezakegu, edo Europan. Zuek nola kudeatzen duzu hori, nola... Gauza bat ahantzi dut esplikatzea, niso gara naiz. Euskoa erabiltzen da, lehenik euroak trukatuz euskoetara. Eusko bat ukaiteko euro bat emaiten dut, eusko bat da euro bat. Eta guk euro horiek gero gordetzen ditu kontu batean, hori beharrezkoa da, legez, erran dezagun. Eta beraz, zirkulazioan den eusko bakotxarentzat badugu euro bat gordeta bankoan, ez duguna erabiltzen ahal. Eta gero, beste guzia guk elkarteak du kudeatzen, ez du banku batek kudeatzen, bai bileteen egitea, hemengo imprimatzaile batekin. Eta gero, ipar eskoalegian diren 30 bat komertzioen bidez egiten dugu jendeak kidetzen aldira edo euskoak aldatu. Eta hori da gure sarea eta elkarteak du hori guzia eramaiten. Nik uste honekin nahikoa dela, ez da? Oso interesgarria izan da, eta, sariari amaiera emango dugu. Bai, mire eskerrainitz berriz ere gomitarentzat eta izan untza.